bizi elkarlana, eragile ezberdinek parte hartzen dute, udaletatik hasi, ikastetxeak noski, ekonen gidaritzan eta gu sustatzen eta atzetik eta laguntzen aldeun neinean. Hori da, oinarrietako bat. Batez ere balioa da, gure hezkuntza proiektuarekin bat datorrela, ez? Gonbidapena heldu zitzaigunean, nago batez erabaki gendun baietz, ez? Eta gero bai ikusten dugu azkenan da komunitate osoaren proiektu bat, ez? Non bertan irakasle, ikasle, familiak eta gero udaletxeko ordezkariak eta danok parte hartuko dugula. Nire ustez klabia proiektu honetan da hori, irakasleak eta ikasliaz gain, gauz inplikauta gurasoak eta zerbitzua ematen du langile guztiak, ez mantenimentuko bakarrik, garbitzaileak bebai eta ikastolara etortzen dian beste zerbitzu guztiak. Eta gero nabarmenduko nuke, askotan energia berriztagarriak eta aipatzen ditugu, baina hori bezain garrantzitsua edo gehiago izango litzateke kontsumo murrizketa ere sustatzea, ez? Azkenean energiaren euskal erakundeak askotan esaten duen bezala, energiarik hobena izaten da sortu behar izan hori. Batez be energia murrizketa, kontsumo murrizketa bultzatzen dagoelako, eta kontsumo murrizpen hori emuneke bide askotatik, baina asko inbertsio desentia suposatzen. Kasu honetan, azkenean da, gure ohiturak aldatuaz, konturatu araztia jendiei, benetan murrizketa hori emunekela. Beste proiektu batzuk egon direla energiaren arloan eta inguruan eskolatan, baina hau benetan praktikoa dela. Hau da praktikoa. Fakturak ere ikusiko dituzte ikaslek eta hori ere nik uste garrantzitsua dela bizitzarako. Beraiek ikustea faktura, zer kobratzen diguten, zer da ordaintzen duguna. Eta aurten egingo duguna da basikoki ohitura aldaketak, programazio egokiak eta azkenen inbertsiorik gabeko neurriak hartzea. Garrantzitsua da batetik eskualdeko ikuspuntua egunerokotasunari baten dagoelako, eskualdeak eskaintzen duelako ikasketa espazio bat ikasleentzat, eragile ezberdinak partatzen dute, ez bakarrik eskola, erudal, pixka zabaldu ikendalako ez da, eta gero batez ere ikasleen protagonismo hortatik ere, nik uste dut, bide hortatik doiala ere.